Hezkuntzari buruz aitu zate hor bukaeraldian hizketan eta jarraitu zen ezaketan. Nik bai, hezkuntzan teknologia nola erabili jakiteko eta galdera horren inguruan aituko naiz ni. Lehendabizi, hezkuntzan zerrein behar dugun eta nahi dugun jakin beharko genuke. Eta hortarako, ekarriet Jordi Adel, bueno, asko miresten dedan pedagogo filosofua da, eta zertarakoa, ez da hezkuntzan zertarako. En educación la innovación no es suficiente, esaten du, los docentes, tendríamos que hablar más sobre las finalidades, eta ez metodo, ez, ez da. Eta hori dana, kontuan izan da, ikaslei erakuste balde madiagu, ba, atzo, irakasten genien bezala, ba, etorkizuna lapurtzen ari garela, bai. Nere buruaren aurkezpena egin du, aurkezliak, hemen dauzkazue Xuar eta Andoni, nire zementako bi, Xuar eskolatik 2019an ateako da gutxero era. Aurten hasia hiru urteko gelan, eta hortaz izketan egin ala, eta argazki jaten nien gaina itzaldi honetan pentsatzen, Andoni esan zian, 2019an, joa, ni 2010an jaio nintzen, 2100. Urtean 80 urte izango ditut. Eta zuetzea biziko. Baina, bueno, kokatzea gati, 2019an zetopatu genezake, 2100. Batek daki, ez? Etorkizunei buruzko prebizio asko inditezke, teklaturik egongo alda 2030an, errealitate datua edatuko ote da 2035erako, idatzila desagertuko da 2060erako, e-humanitateek, ze bilak ere izango dute, robotak ibiliko dira gure pasilloetan. Bueno, ez dakigu zehatz, Xuarrek, ze aurkituko duen 2029an, baina gauza batzuk badakizkigu. Esaterako, transmititzen dizkiegun edukian erdilak zaharkituta geldituko diala. Oraingoa baino, ahozkoagoa izango dela komunikazioa. Eta ze beharko du 2029erako? Xuarrek, izan beharko du sortzaile, askotan aipatua hitz hau, eta nik ere hala ekarri nahi dut, jakin beharko du izaten sortzaile eta taldean lan egiten, informazioa aurkitzen, kritikatzen eta sistematizatzen. Adibide bat, Kasaniren azkeneko liburuan, laboratori lektorren, esaten du, gaur egun informazioa topatzia dela, bomberuen poste horiek badia, ba, kaletan egoten dianak, ez? Horietako bat irik eta hortikan zerbait edaten saiatzia bezala gua. Oan, nola aurkitu informazioa, nola sistematizatu, nola kritikatu, eta hirugarren eta niretzako garrantzitsuenetakoa ikasketa prozesuaren jabe izatea, autonomoa izaten. Ikasten jakiti alegia. 21. mendeko hiritar arduratsu izateko kompetentziaik importantenetakoa, eta teknologiak nik uste lagundu dezakela horretan, ez? Baina horrena ados jarri beharko genuke hezkuntzari buruz ze ulertzen den, hezkuntzak individualki ahaldundu beharko luke, kolektiboki ahaldundu beharko luke, baina nik ulertzen dudanetik, eta uste dut gaur egun hezkuntzan oso gutxi entzuten dela diskurtso hau, eraldaketa sozialerako tresna izan beharko luke, eta gu hizkuntza gutxitu bateko hiztun garen heinean, uste eta oso presente eduki beharko genukela, ez, tortillari buelta emanaiko baldimadi jau. Eta hezkuntza hobetzea ardura soziala dela, denona, ikastetxe bakoitzaren mugak gaindituz, Twitterren ez hartu nahi pare bat aldi zegoela, eta bueno, Beñat Sarasolaren tuit bat dabil, El Paisek Donostian dauden eskolak, eskolen mapa bat argitaratu gulako El Paisek, eta bar, ni gelditzen nahi ze, Ruben Sánchezek argian idatzizun testu batekin hezkuntza bandei buruz, ikaslei aigea izaten, kooperatiboak izan behar dutela, ez dakit zenba gauza, eta gero batzuk publika defenditzen itxu-itxuki, beste batzuk, beste eremu batzuk defenditzen, bueno, ustete hori gainditzeko gai izan beharko genukela, ez? Baina atorren gaira, ondoren teknologiari heltzeko, eskolatik kanpo gelditu den gauzetako da, plazera. Ondo da, oidatzi da, plazera, plazera. Plazera. Ikasteko pasioa, ez zalantza, ikasteko pasioa,
berezkoan arren gizakiongan pasillo hori eskolak hilindu ja lehen Joserrakin lankideekin hizketan eta komentatzen genuen panikoa diotela gaztek sortzeari, ez ezai ezu poema bat idazteko eta nahi dute logaritmo bat ebatzi, sortzia baino ez. Eta ikastea berezko aldimada gizaki joan eta pasillotik egin beharko egingo aldimada hori, eta ikasten ikastea bizitza osorako zerbait izango aldimada ezin dugu ikaskuntza aspergarri egin. Ikasketa soziala eta emozionala egin beharko genuke ez, eta ze gauza batek emozionatzen gaitu nean, garbi dago, interes gehiago jartzen deula ikasketa horretan. Beraz, galdetu beharko nuke, tanun aurkitzen dute gaztiek plazerra, bideojokoetan, esate bateago, gamifikazioaren ideak ekartzeko, patioan lagunekin izketan aidianean, Netflixen, kuadernotako atzekaldeetan, asko idazte dute, Instagramen, edo bueno, ez dut ikusten xagua, amen, bai. Pásatelo siempre happy. Diviértete sin parar con los personajes de Mascotas 2 en tu Happy Meal y toma frutas y verduras cada día. Taratatata. Tu fruta más happy es Happy Melon. Happy Melon. Horrere aurkitzen dute plazerra, maktxakurretan, nahi duten tokilan esertzen dira, aurkilak erosuak dira, bista ederrak, argazki hau, maktxakurretan, ez? Nahi duten tokilan eseritzen dira, aurkilak erosuak dira, bista ederrak, argitsuak, oroel mendila saltzen da, jakako oporretan izan gineaneko McDonald'sa dau, erabaki dezakete menu baten barrua, baina ze jango duten bukaeran opari bat ematez aile, eta gaina balorazio bat eskatze eta balorazio betetze balde moduten McFlurry bat edo McOreo bat oparitzen dira ez. Hori ekarri behar dugu gelara. Niretzako pedagogia sensualagoa edo Maria Akasok esaten duen bezala sexiagoa, umoretsuagoa, harremanako betzen dialako, ikasketa errazten dalako eta adierazpen emozionala hobetzen eta olako zerbait ere ez ote genuken pentsatu behar ez hezkuntzarekin bakarrik, baizik eta euskararekin ere ez. Emozionatu, harridura itzuli beharko genuke eskolara, miraz, jarri, ikasleak, ustekaberako prestatu, eta hori proiektu galan eginez eta lortu daiteke, eta estrategia artistikoak erabili beharko genituzke. Horrek ez du esan irakasleak poemak sortzeko gai izan behar dunek, edo ez da gizte sortzaile izan behar dunek, baina bai estrategia artistikoak arte sorkuntzarako estrategioiek lortu ditzakela, ez? Sormena eta pentsamentu divergentea sustatzeko, ikaskuntzarekin emozionatzeko, harritzeko, eta batez ere ondo pasatzeko. Emozionatuko duten irakaslea behar ditugu. Gaur egon ikastetxe guztiak gai dira, ingeles ez ondo hitz egiten duten irakasle bila. Zatik ez da gitarra jotzen dakiten irakasleik kontratatzen. Gitarra jotzen dakin irakasle batek gelara eramango luken emozio, kultur transmisio eta euskararekiko sortuko luken bizipen hori, ikeragarria litzatekeela irutze zaitez. Eta autonomia. Ikaslei autonomia eman beharko genileke, autonomia sustatu, ikasle bakoitzak bere identitatea sortu eta indartu ezak eta eraldaketa sozialean eragin. Autonomia eskaini ikaslei motibatute egoteko, ikusaraziz egiten aidianak etorkizunerako balio dela eta klasetik kanpora ere balioko dela. Baina, oain goz, ikaslei etzaile edukiak sortzen edo proposatzen uzten, menuaren barruan maktxakurrek egiten duen bezala, prozesua, ere eragiten ere, behaiek hitza izaten ikasketa prozesori nola egingo luketen, eta ebalazioa, por supuesto, irakaslearena da, ez da, ez dute eskumenik ebalazio eredua zehazterakoan ere. Eta norbait autonomoa izango baldima da, edukiak, prozesuak eta ebalazioak zehazteko eskumenak eman behar zaizkio. Eta hau ez da genuen irakore nuen, baina asko gustatu zitzaidan, argazki bat atean nuen, esaldi jarena, baina, bueno, badakit ikasi edo hazi ezin, hauetako mati izango zala, hor da, portzerto parentesi bat gure personal learning environmenta, gure ikasketa ingurunia aberastu beharko nuke euskaraz dauzkagun material zoragarri horiekin. Bueno, kontua argazki bat atean nula, ez dakitela, zenek esan zuen, ordan beste batena da idea, eman beharko genileke konfiantza hundiagoa, askatasuna hundiagoa,
funtzian aurrezkuntzarako Montessori gora eta Montessori bera ibiltzen dira etengabe, zeatik ez dugu Montessori egartzen bigarren hezkuntzara eta gainerako mailetara ere. Sortu ditzagun gehi ikasleak, ikasle ipurterreak, inkonformistak, ikonoklastak, hori da, arek esaten zilona eta ni gehitzen dut. Torrelako 27 ikasle euskaldun sortu da, Euskal Herria euskalduntzeko aurrera pausuna handia ingo genuke. Pedagogia ulertuta, lehen esan dut, pedagogia kritiko batetik, ez, gizarte justuagoa eta orekatuago bat lortzetik, eta hortarako pedagogia eraldatzaileak praktikatuz, erabiliz, ikaslearen esperientzia eta ausnarketen oinarrituta, pedagogia feminista, multikulturala, adimen anitzen teorian oinarritutakoa, ikasketa kooperatiboa, funtzian pedagogia kritiko guztiek eskatzen dutelako bai ikasleek eta bai irakasleek paper aktiboa jokatzia. Eta hortan, eragina handia dauka ebaluazioak. Irakasle baten lana baloratu beharko edo ebaluatu beharko anu, nik esango nik eta nola ebaluatzen duzu, nola jartzen duzu nota, ze, nola ebaluatu ala erakutsi ekuazioak askotan funtzionatzen ez. Ikaskuntzaren kontzientzia soziala eta kritikoa izango badute ikasleek, gaur egun ebaluatzen duguna baino zerbait gehiago behar da ez, beste ebaluazio estrategia batzuk beharko genituzke, aberastu egin beharko genuke. Klasean demora gutxi eskaintzen zaio aztertzeari, ikertzeari, iritzi propio izateari, sortzeari, eztabaidatzeari edo baldin badauka ere puntuatzen dena batez ere eta oraindik memorizatzea da. Hori da gehien ebaluatzen dena. Eta hor botere harremanak ere ikitzen dira, ebaluatziak botere harremanak ezartzen ditulako, eta nire ustez hori oso larria, ze bat oso goian jartzen da eta bestia oso azpilan, ez? Eta noski, kurrikulum bera, denbora bera eta ebaluatzeko modu bera denentzat, ez da justu ere. Eta ez da ikaslearen aldez aurreko joera edo egoera emozionala aztertzen ere, ez da hori baloratzen, ondoren egin duen prozesu aztertzerakoan ere. Zagunok, ikasi aditza, meitatu aditza bezala ezin dela aginteran konjugatu. Eta izan beharko luke parte hartzailea esaten zenaren bidetik, ez? Ebaluazioak gardenagoa eta parte hartzaileagoa izateko, teknologien bidez ikaskuntzaren fase guztiak dokumentatu daitezke eta hortarako balio dezake, ebaluazioa modu kolaboratiboan eta adierazgarriagoan egiteko. Ikaslea, ebaluatzaile bihurtu, naiz eta ikaslea ez dago horretara ohituta, eta irakasleare ez, gero aipatuko ditugu zer rol aldaketa beharko liaken, autoebaluazioaren bidez, ebaluazioa binaka eginez, ikasketaren ebaluazioa eginez, eta rolak, ez, horrek ze aldaketa eskatzen ditu, irakasleak, nik uste hiru dimentsiotan banatuko nuke irakaslearen kompetentzia, bat da formatiboa, alegia jakintzari buruz dakina, edo zerbaiti gaiari buruz dakin hori, formatiboa, teknikoa irakasle lanari buruz dakiena irakasleak, eta hirugarrena etikoa, afektibo, emozionala, irakasleak izaten jakitea jarrerak ikaslearekiko, ingurunearekiko, eta nik uste oso aurreneko planuan kokatuta gaudela oraindik ere, aurreneko dimentsioan alegia, eta hirurak landu beharko entuzkela. Irakasleak izan behar baitu ikaslearen eredu, izan behar du, esaten nahi baldin magea ikasleak eleanitzak izan behar dutela, akaso guk ere alegin egin beharko nuke, esaten nahi baldin magea sortzaile izan behar dutela, guk ere izan beharko dugu sortzaile, emozionatu, flipau bat izan behar du irakasleak, kritikoa eta berak ere autonomo izan behar du, berak ere ikasten ikasteko gaitasun horiek bere ganatute izan beharko luke, inspirazio eta gida gisa ikaslearentzat. Irakasleak ikaslearen aurrian egotetik, nik uste aldamenian egotea pasa beharko lukela eta beaekin egotea. Eta izan beharko luke errastatzaile, laguntzaile, aholkulari, zaintzaile, animatzaile, nire ustez, dana irakasle izan ezik. Eta honek eskatzen du ikasleak ikaskuntzaren fase guztien kontrola izatea, bai? Ikasleak adiez DBH-a maitutakoan, da ni DBH-era joko eta askotan bat DBH-eko, bigarren eskuntzako irakaslean izelako ez, ze behar dute ikasteko teknikak eduki behar dituzte autonomoak izateko, ikasten jarraitzeko, taldean lan egiteko teknikak jakin behar dituzte, kompetentzia instrumentalak, linguistikoa, matematika, zientifikoak, baina ez edukiak. Esan da, nezela, eta aurrikuspenak goi edialako, edukiak zahartuko zizkigu oso demora gutxien, eta nik ustez ahozkoari eman behar diogula garrantzia, eta euskarari interesatzeo gaina erabileraren aldetik, baina komunikazioa gero eta ahozkoa guadala dirudi, eta hori elikatu beharko denuke. Hizkuntzari buruz, zer? Alegia,
berroi urteko ibilbide bat egin dugu, 1980-tik, bat eredua, bueno, lehenatik ere bai, baina, bueno, transiziotik ona, ez? Egin dia aurrera pausu batzuk, eta nik ustez geldialdi bat hartzea ere ondo legokela, zer egin den ondo, eta zer hobetu behiteken aztertzeko, bai? Demorak eta plan estrategikoek inertziz ere mate gaituztelako askotan. Ba, gazte askok euskeraz jakin badakite, eta hor eskolak asko egin dut, hori eskolari aitortu hartzaio, baina alde kezkagarria, ba, adibidez, ebaluazio diagnostikoek emate dute, kanpo ebaluazioak dira ebaluazio diagnostikoak, LH lauan eta bigarren deba etxen egiten dira, eta adibidez, euskera mailari dagozkionak, ba, oso larriak dira, euskeraren hasiera mailan daudenak ikasleen erdileak dira, de ereduan daude, baina erdile bakarri daukate hasiera maila, eta maila aurreratu 116 bakarri daukate, ez? Etorkizun arrosa pentsamendua ere zabalduta dagoela, berdintasunaren printzipio faltsua ere, bai? Ni bigarren batxilegoko ikasleekin hizketan hasten naiz hizkuntza kontutaz, eta ez, baina hemen denok era libre, hemen den edo zeinek aukeratu behar du hizkuntza bat, edo beste denok, ez? Eta lehen nahitu gara esaten, euskalduna denak egunero egin behar duela euskaldun izateko autua, ez? Tentsioa falta da eta sinistia ere bai, nik usteet, bueno, egin dezakeguna, baino, bueno, asko zegeiago egin genezakela, ez. Eta falta dia hizkuntza normalkuntza planak egon badaude, baina kultura planak, ez. Euskalduntzea ulertu dugulako hizkuntza jakitearekin, eta hau, aipatuko dituen aguan, Iratxe Retolazaren elkarrizketa batetik ateatakoak dira, eta okerrezpan hau urriaren 19an Azpeitin dira elkartzekoak kultura ezi edo olako topaketa batzutan, lastima izango etela jun, baina irutze zeite hildo ontatik ibiliko diala, eh? Euskalduntzeko kultura zaletzea ezinbestekoa da. Kulturak ematen du lako mundu simboliko bat, afektibade sare bat, kultur komunitate bat, erreferentzia sare bat, modu zehatz batera bizitzeko aukera ematen digu kulturak. Ta gaur egun hizkuntzan ez dago kulturan trebatzeko ikasgairik. Ez baldin bada euskeran. Eta ez da kontuan hartzen, lehen irakasle gitarra jole horrena aipatuet, ez da kontuan hartzen irakasle bat kultur eragile bat ere badela. Eta motivazioak landu beharko genituzke, bat guk eragindakoak edo kanpotik sortutakoak ikasleengan, ni euskerarekin nahi zoriontzu, ni zuekin zuen artean nahi zoriontzu, komunitate honetako parte izatiak egiten hau ni ere, eta egiten gaitu gu. Eta hori transmititzeak ze importantzi daukan, nola motibatuko ditugu, ikustea bitu, azte burontan antzerki hau ikusiet, eta zemat bizi ze ondo pasadean, edo ze bizi izan dean, edo ze, ez, bueno, azkenean, zerretik da gizartia futbolzale, irakasle futbolzale asko daudelako, edo gizartea berak ere transmititzen du lako, eta iristen dalako futbolaleko guztiatik, bueno, euskararekin, iguale palankakin imarko benuke, baina. Eta gero, barne motivazioak ikasle bakoitzak izan ditzakenak, ez? Hemen dago, hau prestatzen egin zala, zientzilari bat, bideo txiki bat, da, hola, 8 segunduko edo, eta, bueno, gustatu zitzaian, ez? Ze, alabak, bere alabak, eta gizem bat urte izango ditun, ba, 6-8 bat urte, bueno, geixo, igual, mineralak buruz ikasi bertzitun urrengo guneako. Eta aita esan zilo, baina, zintzilele izatea ze gauza aspergarria dan. Mineral guztiak buruz ikasi behar ditut biharko, eta zintzilariak larrituta zion horrekin zer erantzunetekila. Bueno, ba, hildo beretik zein ikasleri sortzen zaio euskaldun izateko gogoa, 7 horriko deklinabidearik eta eginez, nor nahi du horrela euskara ikasi eta euskaldun izan. Motivazioa lantzen da, itzeginez, parte arraziz, gauzak ereikiz, eta ikasleik, gaztei gustatzaile sortzea, bideo edizioa, irratia, telebistan, zerki, argazki gintza, komikia, eta sekretua ez da epaitzia gazteen gustuak guri gustatzea eskigun edo ez, bizik eta haien gustuak gure proiektutara ekartzia edo kombinazio bat lortzia ez, Netflixeko seriak sartzea dibidez ikasgeiko hainbat kontu lantzeko, irudi literarioak lantzeko Iker Laurobaren azkeneko disko aztertzia, ontsea dago du, edo kantu batzuk erabiltzea deklinabidea lantzeko, espeitete esan nahi deklinabidea landu behar ez danik, edo Fortnite erabiltzea literatura genero distopikoa lantzeko, edo ahoskoa lantzeko, edo narrazioa lantzeko, ze jarraitzen dugu bi horriko ipuñak bialtzen ikasleei,
eta youtuberrik ezagunenak dira jokuak narratzen dituztenak. Zergatik ez jarri hortan ikasleak edo gifak edo tabernetako komunitako atetan idatzitakoak aztertzea hizkuntza literario bezala, egitura zin, bueno, zerrenda bat, ez? Eta egitea gauzak gure ikastetxeko hormak botatzeko beti, eh? Horrek ardura handitzen baitu eta horrek etengabeko hobekuntza bultzatzen dulako. Jartzia lanak blog eta gunetan, gurasoak ikustera etortziak adibidez egiten dian ekintzetan eta ardura handitzen du, ez? Eta gehitzia konpromiso linguistiko eta soziala, hezkuntzatik gizarteko egoera aldatu daitekeela saiatuz, ez? Transmitituz. Hezkuntza komunitatea ahaldunduz eta komunitatea sortzearen garrantzia azpimarratuz, bai ikasle, irakasle, euskarako irakasleak ez gehi inoiz elkartu gure lanak, nola hobetu genitzaken edo nola egiten ditugun aztertzeko, edo librezalek okerrezpanago Mozillaren teknologiarekin euskaraz aritzeko auzolan digital bat bultzatuzun, 10.000 ordu nahi omen zituzten, hori gaur egun ikastetxetan, Euskal Herriko ikastetxe guztiak, guztiako sortzetetik 10 eta jartze baldin baditugu audioa grabatzen, bituzek karpen sozial ingo genuken, eta eukiko genituzke ez 10.000 baizik eta 110.000 ordu. Edo ikasle bakoitza bere blog komunita, bere bloga eukiko balu, bere lanak osaleratuko balitu, eta gero, ikasketa bukatuta, blogari horien 105 jarraituko balu ere, behira ze blog komunitate eukiko genuken, proiektu kalanean, Euskal Herriko ikuspegitik, elkarlanean, ikasketa kolaboratikoa eginez, ez da baian, edo lehen hitza euskaraz, balen aipatu dalako, ez da, aplikazioa, edo, beha gaztiak hartu 10 minutu da guazen hau instalatzea danok mobiletan, ez da. Bueno, beste guztiaz, itzeitea iritu zait ezinbestekoa, teknologiari buruz egitzeko, nahiz eta zeharka ipatu dudan, irutuzte guendikan ere teknologiari ikastetxetan ikate deitze zaiola, eta ez tetuzte termino egokila danik, informazio eta komunikazio teknologia zaidalako, baina pasatu beharko denuke APT edo ahalduntze eta parte hartze teknologiak deitzea. Uztet, horrek beste balio bat erantzten diolako teknologiari, eh? Teknologia da gure bulegotan, geletan, ordenariak, arbel elektronikoak, administrazioan, komunikazioan, barne eta kanpo komunikaziarako, Alexa, Inika, Edukamos, bueno. Irakasleek teknologia erabiltzen dute klaseak prestatzeko, ikasleek ordenare bana dute eta informazioa bilatzen dute, kurrikulunean ere ageri da, kompetentzi digitala, robotika, programazioa, baina, nire ustez, ikaskuntzaren prozesuaren erdigunetan ez dago teknologiari buruzko planteamenturik. Pentsatze genuen, gare batean, teknologiarekin hezkuntza aldatuko genula, baina momentuz, bete gabeko promesa bat da. Eta teknologiari buruz hitz egitea, ez da gailuei, hardwareari, softwareari buruz hitz egitea, ez da soilik guk zein teknologia da erabiltzen dugun hausnartzea, bizik eta teknologiak gu nola erabiltzen gaitun hausnartzea, hori da jakimarko genukena. Eta nire ustez erronka ez da hezkuntzan teknologia erabiltzea, bizik eta hezkuntza teknologiarekin birpentsatzea. Eta ez da lortu, promesa, betegabeko promesa hortatik, ez da lortu teknologiarekin ikasleak ikasten trebatzea edo autonomia lortzea, ez da lortu ikaskuntza helburuak elkarrekin jartzea, kolaborazioa, ez da lortu ikaslearen konpromisoa bermatzea bere hezkuntzan, ikasleak modu aktiboan ikasten laguntzeko, ez da lortu ikasketa dezentralizatzea ere, lehen aipatutako botere harreman horietatik, ez da lortu ikaskuntzare buruzko introspekzioa sustatzea ere, nola ari nahiz ikasten, ze ari nahiz ikasten, nola egingo dut aurrera, nola ari nahiz ikasten taldekidekin, nola ari nahiz aurreiten. Ikaskuntza ez formalerako espazioak ere ez dire iriki, eta ikasleak kontzientzia kritikoa garatzia ere ez da lortu APT horiekin, teknologia horiekin. Horregatik, irutzezit, beharrezkoa da teknologiak hezkuntzan sartzeko modu berriak bilatzia. Talen pedagogia kritikoaz hitzen baldin badet, teknopedagogia kritikoaz. Aitu nahiko nuke, saihestu behar dalako teknologia modua kritikoan sartzia hezkuntzan, gaur egun, bazter guztitatik sartzen nahi zaigun bezala. Teipatuko nituzke, hau Europar Batasunak egindako txosten batetik ateatakoa, kompetentzia digitalak 5 dimentsiotan banatu behitezke, ez? Bada instrumentala teknologiaren erabilera fizikoari dagokiona,
bueno, nola erabiltzen dira programak, nola erabiltzen da ordenare bat. Kognitiboa berriz, informazioa modu sortzailean lortu, ebaluatu eta antolatzeko ezagutza, soziokomunikatiboa, edukiak sortzeko eta besteekin partekatzeko gaitasuna, asiologikoa, informazioaren gizarteko balio etikoak eta demokratikoak sustatzea, eta emozionala berriz, sareetan emozioak kontrolatzea eta empatia garatzea. Hori, Euskal Twitterren, mendikan ere pixkate, erren ezote gabiltzan. Eta kontua da, hezkuntzan, zein da bost hauetatik lantzen den dimentsioa, ia aurrenekoan gelditzea, beste guztietan gabiltza erren, ez? Eta teknologiarekin, ze egin genezake, ze aukera lortu genezake, ba, esan dako guztiez gain, gai beraren inguruan erritmo eta maila ezberdinetan arik egitezke, ikasketa egokitzeko eta pertsonalizatzeko eta kontestualizatzeko aukera, kaundilagoa dira, sedukzioa landu genezake, eh? Teknologiak lagundu dezake ikasleak ikaskuntzara erakartzeko eta sorpresa efektuarekin jokatzea. Teknologiak modu kritikoan erabiliz piztu daiteke kontzientzia kritiko ere gizarte aldatzen saiatzeko eta ikasketa autonomoa bultzatzeko eta nire proposamenarekin bukatuko dut. Teknologiak bihurtu behar dira ikasketa laburtuz, ez? Ikasketa autonomorako eta ezagutza parte hartzaile eta sozialerako teknologia. Gaurko erramintak kolaboratiboak dira eta hori hemen hori ezinbestekoa da hemen esan dena lortzeko ikasleak modu autonomoan, bueno, hemen hau zitekarri garrola ez, testu inguru sozial batean ikasleak modu autonomoan bere ikaskuntza garatu alizatea espiritu kritikoarekin. Eta guretzat helburua litzateke Euskal Herri mailako ikasketa komunitate bat sortzea, bakoitzak, ikasle bakoitzak sortzen duen hori ikasleen artean partekatzea, parte hartzaileen arteko interakzioa bultzatzea Euskal Herri mailatik, hezkuntza baliabide irekiak sortu eta berrerabiltzeko, ez ikasleak bakarrik baita, irakasleok ere. Hai? Irakasleok ere ukitzea bakoitzak bere bloga, bere saitza, bere danalako, hai? Dituzei, teknologiarekin aukera daukagula euskaldunok gure artean hizketan eta lanean jartzeko, eta muga bakarra, ba, gure sormen gaitasuna. Horrean, jo. Bona, hauek argazkiak, zenen hasian, eta pixkate, ni ze iturritatik edaten haitu nahi zen, ba, honea ekartzeko, bai. Eta hor dago, ba, zerenbaskoak.eus, nire irakasle bloga edo ataria, eta gero, ba, beste, bueno,